sortzi puntu daude, erdiko bat, euskarrietan. Horiek osatzen dute, esan dute, eskultura. Sortzi puntu horiek akorde bat ditut. Akordea berezia da, hori berezienek behak asko erabilizuna, erresonantziako akordea zaten dut. Eta, orduan, eskultu bat ditutzen dizunean, piztu egiten da, argila adorrean, zorduan, konturatzeko zein dan ikutu dezun tutua. Eta zabaian, diratzen bezu zabaian, ikustezu argi bat egiten dara, eta beste batekin akorde luminiko bat. Zertatik, esan dut zela, zean, Torri Hermesienen musikan, lotu bat dago musika kolorierek. Onda ez kultura interaktibo bat, onda, bukatzen deten pixka bat, Torri Hermesienen historia, zenbait, esan gurukia goniar, ez? Harmonia, akordeo sobresiba, bekoloria, eta barra.